amasei jardunaldiari hasiera emateko. Hasi da, Raio jarri du lehen baloia jokuan, ea zer egiten duen Real Unionek, esan bezala azken boladan osondo ari da Zulaikaren taldea, batez ere gol gutxi ari delako jasotzen. Azken emaitzak bat eta utxekoak edo utxe eta batekoak izan dira, lau irabazi ditu, bat galdu, leioan galtzen ikusi genuen. Horixe da azken boladan Real Unionek sartu dioten gol bakarra. Juan Larrañaga, arratsaldeon. Bai, kaixo, arratsaldeon. Zen garrantzitsua den, atea ondo iztea. Bai, normalean atea ondo izten denean gauzak errezago izaten dira, ez? Zuk gol batekin nahiko izaten zuen partidu irabazteko, ba, azkeneko bi partidutak ertatu zaiguna, ez? Ematen du danak bide hori hartu dutela, gauzak hobeto egiten hasi dira eta emaitzak etorri dira, ez? Gaur partidu arriskutsua da. Ja, mori bitan ikusi genuen Raio jokatzen, eta horre gauzak ondo egin zuten, partidua berdindu egin zuen, eta itxura polita amatzen, ikusi gaur gehiten itxura hori emateko berriro Raio. Raio talde arriskutsua, baina Raio bai behar duela atea iztea. Gol asko jasotzen ari da, dagoeneko 28 sartu dizkiote Raio baikan hori, eta Raioren emaitzak horrelakoak izaten dira. Azken jardunaldiak hartzen baditugu, joan zen astean etxean, bat eta lau galdu zuen Raiok Tudelanoren aurka. Orain dela bi aste, etxetik kanpo irabaz egin zuen, baina 5 gol sartuta, hau da, Konkensek 3, Konkense hori beste bat, Konkensek 3, Raiok 5, horrela irabazten ditu partidak. Leioan adibidez, 5-4 galdu zuen Raio Baikanok, Kastillak ere 4-1 irabazi zion, beraz, joku alaia bai, baina gero golak errez jasotzen ditu talde honek. Ba, zalantzarik gabe ez, bere arazoretek ondigina hori da, esatea utzean mantentzea. Gertatzen dara da, talde arriskutsu bat bihurtzen da, ez? Jokalari hona ditu, Amore Bitan ikusi genuen jokatzen da, ondo jokatu zuen, da gaina zela irretik gora jokalari honak, teknikoki jokalari honak, eta jokalari biziak, eta gaur arazoetako bat izan zitekeen eguraldiagatikan, ba, zelaia nola egongo zen, baina ematen du zelaia nahiko ondo dagoela, eta horrek lagunduko dio Rai hori, ba, bere joko aurrera ematen, ez? Eta, bueno, espero ezagun Real Unionen partion bat egitea eta garaipena etxean gelditzen. Bai, espero baina hobeto dago, Berdagunea zaparra ederrak bota ditu, baina esan behar azken ez dakit bi ordutan edo bi orduterdian ez duela euririk egin, ez du ezar bota, eta horri esker, ba, begira, behintzat potzurik eta ez dago baloia mugitzeko arazo handirik, ez? Ea, eusten dion eguraldiak eta ikuskizun ona ikusten dugun Gal Estadioan. Real Union baloiarekin Urkizuk atera du alboko sakea. Eskubialdetik erasoan, hor da Berastegikoa, erdiratzen hasi. Atzelariak baloia kanpora bota du, berriz ere erasoan jokatuko du Real Unionek. Urkizuk aterako du berriro, korneretik gertu alboko sakea, Iñaki Goikoetxea. Debakoak baloia kontrolatu, ondo hartu du buelta, area barruan sartu da, erdirak eta paseatzera. Azkenean Raiok urrundu, Urkizuk ikutu berriro, azkenean madrildarrek baloia ateratzea lortu dute, Alex Fernandezek ikutu du kontuz orain. Kontrarasoekin, ondo itxirio bidea, ondo iritsi da Rodellar erditik, eta azkenean berari gindiote falta, beraz, baloia etxekoentzat, Zulaikaren mutilentzat. Atera du Urkizuk. Urkizu berriro baloiarekin, buru altxatu, ezkerrez pasea goikori, baina honek atzera egindu. William Lepogan, frantziarrak atera du azkenean baloia. Itxidu Rodellarrek, berriro Alonso, Josu Ozkoidi, Rodellar, Mikel Alonso, baloia Raioren zat, kontuz Mario Gomez, ia beste aldera eraman du, ezkerrera ederki eraman dute Ruben Ramiro, ezkerre galetik aurrera jarraitzen du Urkizu bere aurrean, Ramiro, baloia atzera, Lepogam, honek atzerago jokua lasaitu egin du Raio Baiekanok. Ramiroren keinua, alde batera, bestera. Toni Arrantzek ikutu du, azkenean Real Unionek aterako du. Urrundu dute irundarrek, baloia berriz ere madrildarren zat. Alonso ez da iritsi, Erne kontuz. Begira, kontrol bakar batekin noraino iritsi den Álvaro Molina zentrala. Zenak aterako du. Xixao termina ulkian da. Zubietan urte batzuk eman ditu, Zenak.
bera irundarra, irundarra da, 21 urte ditu, baina Aitor Zulaikak berari eman dio atezain titularraren postua eta ondoari datena. Bere herrian, Rodellar, Romo, Urkizu, Ozkoidi, Urkizu, berriro Josu Ozkoidi, Lasartekoak atzera, Berastegikoa, baloiarekin, hor da Urkizu. Ozkoidi du ondoan, Urkizu jarraitzen du baloiarekin, azkenean ondo eman dio Josu Ozkoidiri honek erdiratu, Goikoetxea buruz ikutu, erremate azkenean Miguel Alonso kanpora, galdin hasi xamarra hasiera, baina azkenean ondo atera dute errematea kanpora. Hor garbi dagoena da Real Unionek baloia hartzen duena zelai erdi horretan eta nahi duela baloia ikutu eta gauzak ondo egin, ez? Badaki inguru horretatik iritsiko dela ba, golaukera, goin ikusi dugu horreara barroa sartzen den baloia benetan arriskutsu galditzen dela, gaina goiko horregon da ba, jokalari gaztea editu horrean eta horrek eneko Romok eta berak ikusten dute ba, lainko lan emango diotela atzeko lerro horri eta nahi dute lehen bai lehen haber posible dan golen bat sartu eta bere aldera ekarri, ez? Presioan baloi irabazi eta hortxe aukera Josu Ozkoidik, jaurti, erdi-erdira indarri gabe atezainaren eskuetara baloi ederra geratu zaio ezkarrez egin dula sartera jaurtik eta aukera berriro Real Unionentzat. Bai, horre, badaki urraiok ez zeioko mota egiten duen. Egiten duena da, azkenean berak atzetik baloia jokatuta ateratzen nahi zentu horretan, arrisko asko hartzen ditu, eta nik uste erraiok hori badakiela, presioa gora ematen du, horre lapurtu duenean, gero jokaldia hundirik egin gabe, iaia baloia golaukerakoa gelditzen zaizu. Bai, bai, Kanpillo izan da, baloia galdu duena. Kanpillo urritxen ere ikusi genuen, teginkoki jokalari ona, joanan, baina hor leku txarrean hasi da baloiarekin buelta ematen eta ondo presionatu du Real Unionek Romo kendu eta hortxe aukera eta orain presiora ondo joan dena Alex Fernandez izan da bestaldean ateko saki Atenak aterako du. Esan behar urritzen ikusi genuela eta aldaketa gutxi Mariano Madrid entratzaileak ezkerre hegaleko jokalaria gaur titular orduan aulkian izan zen William Lepogam eta bestea ba eskubialdetik zazpiarekin Bela ikusi genuen hasiratik gaur Nacho Perez orduan aldaketa horixe izan zen Bela kendu Nacho Perez sartu zuen beraz beste guztiak hasiratik urritzen ikusi genituen berriro Urkizu hortxe erdirak eta atzelariak urrundu baloia kanpora behin eta berriz eskubialdetik ari da saiatzen Real Union. Bai, ematen du egal hori daukala pizka bat erasorako, ez? Horre Josu Ozkoidirekin, Urkizurekin, hor aukera badago. Eta gero, ba, Paulako partiduetan, batez ere talde bat gaztega bat dagoen, nahanean Real Unio bezalako talde batek, baloi geldia ondo erabili behar du, ez? Baloi honak atera, nik uste dut taldea indartua dela, hori aprobetsatu. Kaso honetan, raiok gauntasun horiek izango ditu, eta horiek agerian utzi, ez? Hortxe du, lehenengo aukera, korner honetan, seginek atera du, baloia gora! Lehen zutoinean ikutu du Josu Esnaolak, atzeraka, gero ez da inor iritsi, baloia ez da kanpora joan, Rodellar ondo berriro, erratza hartu eta lehen eskubialdean, orain ezkerraldean, Raioren erasoko jokoa geratuz. Hortxe kornerra, eh? Atera du Raiok. Presioan segin, ondo berreskuratu du berriro etxeko taldeak. Josu Ozkoidi. Ozkoidiren pasea barrutik. Hor da Iñaki Goikoetxea jaurti kornera izango da. Berriro ondo. Presioan oso ondo. Joanan, Real Unionek badaki Raiok baloia atzetik ikututa jokatuta atera nahi duela. Eta momentuz ondo ari da presioa egiten baloia berreskuratzen. Eta horren ondorioz aukerak sortzen. Bai, hori da Real Union jokoa gaur. Baloia utzi Real Union, no markatu rai hori. Raiok atzetik baloia jokatuta ateratzen nahi horretan presio on bat egin. Horra arazoa da presio on horrek espadizu baloia ematen, eta pasatze bali madu urrengoa arazoa zukatzean daukazula, ez? Eta horka argi bili behar da, ondo prestatuta egon behar dute atzekoak, egin ikusten dut presio horretan lagundu behar dute, leku onak hartzen.
eta ez utzi Raio hori hor bagoia jokatuta ateratzen, ez? Baina bueno, behin eta berriro hori egingo du Roia, Raio Amorebietan ikusi genuen, naiz eta Amorebietak presioa gora eman zuen, bera alegindu zen beti atzetik ondo jokatuta ateratzen, luze oso gutxi, oso gutxitan jo zuen, ez? Arazoak izan zituen lehenengo minutu eta baina partida horrea joan zen bezala, nik uste dut ondo moldatu zela, ez? Partida on bat egin zuela. Iñaki Goikoetxea leian, hor da Mikel Alonso, azkenean Raioko atzelariak zuzenean baloia kanpora bota behar izan du, eta albotik aterako du Urkizuk. Esan behar gaur Juan Dominguez ez dagoela, min hartuta ez barkatu, zigortuta dagoela. Eta bere lekuan Eneko Romo ari dela jokatzen, eta Juana ez dakit harrigarria dan, edo, bueno, gaur Iñaki Goikoetxea joan zen astean ere bai, eta Jorge Galán dagoeneko 9 gol sartu dituen jokalaria aulkian dago. Ez da txarra ere horrelako aukerak izatea, ez? Ai, golegile nagusia Galán. Gertatzen dena da, zukaste hor dago. Bai. Bai, baina partidua luze joten zaizu, ez? Zuk partiduan erabili horretuzu batzuek eta besteak, ez? Zuk igual laponosago iruditzen zaizu, ba, goiko hasieratik atera, pixkat ez dure, goleatzen jirik onena, gorde eta, ba, bueno, gero minitu garrantzitsuetan ere parte hartzen, ez? Nik uste lehenengo lan hona egin behar dela, kaso honetan ba, goikok eta rumok egin dute lan hori, eta gero beste batzuk aterako dira hori ziur, ez? Ez zait iruditzen ez batak eta ez besteak igual partida bukatuko dutenik, laro eta mar minitu ez dute ez dituzte jokatuko, ez? Eta, bueno, beste batzuek preste egon behar dut, eta zuk aukien beti zerbait gorde behar duzu, ez? Hamaikakoa aztertuz, agian Ernel lehenengo, ea Raioren eraso honetan zer gertatzen den, eta gola, Raioren gola, arriskua du talde honek, argi dago, eskubialdetik egindako jokaldia paseatzera, eta atzetik sartu da, nola ez, Kanpillo, 10 bakia, gola sartzeko, dagoeneko 7 sartu ditu, ez da aurrelari petoa, zelai erdian, hortik gora jokatzen du Kanpillok. Urritxe nukeusi genuen ondo, orain, alare jokaldia beste batek egin du eskubialdetik, baina begira, ederki utzi du, ezkerrearekin, baloia barrura, 7 gol daramatza dagoeneko jokalari honek. Bai, azkenean, ikolari garrantzitsua da, iruditzen zait, zelai erditik ondo iristen den jokalari bitako bada, gauzak ondo egiten duena. Lehen komentatu dugu, ez? Lehenko presio horrek, Real Unionen aldetik, lehenko presio horrek baloia espaldu dira, azten geroa, ondo moldatu behar zela, zergatik hor da benetan arriskutsua, ez? Lehenengo presio horretan baloia galdu dute askatasun osoarekin atera dira Raiokoak eta gero bukaera oso ona izan da, ez? Bukaera da, pase bat atzea, jokalari batentzako, jokalari horrek utzi egiten dio atzetik eta urpegiz datorren jokalari errematatzen, ondo aukeratzen du horrek ezanek errematatu behar duen, da gola oso polita da. Gola polita benetan, eta lehen zuk esan duzu, presioan oso ondo, baloia lapurtu, aukera sortu, baina horrek badu arriskua, irtetzen bada, taldea aurkaria presiotik irtetzen bada, eta badakigu Raiok baloia ondo mugitzen duela, ondo ikutzen duela, ondo jokatzen duela futbolean, hortik aurrera zuloa egon daiteke, eta horrela iritsi da Raioren lehenengo gola. Lehen esan dugu, azken 5 partidak kontutan hartuta, Real Unionen emaitzak denak bat eta utxekoak edo utxe eta batekoak izan dira. Hau da, Urritxen azaroaren hasieran lehenengo egunean utxe eta bat irabazi zuen Real Unionek, urrengo jardunaldian hemen galen Barakaldori bat eta utx irabazi zion, gero Leioan bat eta utx galdu, hori zuzenean ikusi eta eskaini genuen, urrengoa etxean hemen galen Sokuellamosi bat eta utx irabazi zuen Real Unionek, eta joan zen asteburuan Kastillari utxe eta bat irabazi zion. 5 partida hauetan jasotako gol bakarra Leioak sartu zion. Golik, bestela golik jaso gabe zegoen, gaur Raiok sartu dio bat. Ea nola erantzuten duen orain, Aitor Zulaikaren taldeak. Hai, espero ezagun hori ez gertatzea, zergatik gainera gola ikusi dugu. Bukatu da partidua beraz. Bai. Ea ba, gorako bidean, sailkapenean, Juanan, markatu esan duen, 8. Momentu honetan, une honetan, aspaldi ari gara hautxe aipatzen, baina
biru partida irabazita gora egiten da RSL kapenean, bestela ere berare RS egiten da, ba pentsa, amabi puntu bost partida hauetan lortuta, nuntzegoen Real Union, jetxira postuetan, ba, zortzigarren postuan, hogeta bi punturekin, eta zigarrenek ere hogeta biditu, eta playoff postuan dagoen laugarrenak, Guadalajarak, hogeta lau, beraz, haze aukera duen, goian sartzeko. Ba, izu pentsatu, hogeta bat puntuekin daudenak, Las Palmas amalaugarrena da, hogeta bat puntuekin, ez? Hogeta bat puntuekin, gaur, garaipen alur gaur, edo, jardunaldi honetan, garaipen alur duta, Guadalajara, playoffean daun taldearen, berdin geldituko litzak, ez? Ez dio, oso berdin duta dago dena. Amalaugarren dago, arrazoi duzu. Las Palmas, ba, pentsa, eh? Ahi, ta... Olain dela ez asko nuntzegoen. Ba, ikusi behar orgoian zegoen, da behian kokatuta Barakaldo ipiniz egu lider, ba, lidera badaki galdu ingo duela, Toledo galduko du, zehati hor lehen ipintzen danak beti galdu egiten du gero, eta hor Atleti dago gero biharren Hueskarekin batera, Hueska partidua gutxioa dauka. Hori esan behar nuen, ez zuen jokatu eta... joan zen asteburuan, uraren ondorioz. Eta bueno, ematen du hor ja bat Hueska talde indartzu hoietako bat ematen du, ba, Barsaren aurka lehenkoan kopan jokatzen ikusi genuen, eta bueno, nik usten dute maila polita erakutsi zuela, eta hor garbi dagoena da, aurrera pauso bat egin duela, eta beste bigarren mailaren bila jongo dela, ez hori ematen du, ez Hueska izango dela gaur aurten bigarrengo be maila honetan, multzo honetan, hor goian egongo den taldea. Itxura hori dauka Hueskak, itxura hori dauka. Eta zelkapenean Barakaldo aurreti dauka, baina esan dugu, joan zen asteburuan lider zen, eta ezin izan zuen jokatu bere partida bertan bera geratu zen, beraz beste aukera bat etxean jokatuko du falta zaion partida hori. Ikusi duzuen bezala, lehen mailako partidan Atletico Madrilek lehenengo bola sartu du, Martínez Valero futbolzelaian Elxeri utxeta batekoa kontuz orain, Romo galdutako baloia, leku txarrean azkenean Urkizuk urrunduko du, hor ikusi dugu, ura badagoela, berdagunean zelaian. Baina ondo dago, Bai. Ikusten dut, goizean, goizean goiz euri asko ari zuen, gero jetxi du, gelditu egin du, ikusten dut, atertu duela, une batzutan goizean, eta gero egorditik enorrea berriro euria, iruditzea aldo horretatik gan, pentsatzen nuen okerra gongo zela zelaia, ez? Zelaia ikusi dugu egoera kaskarrean baita ere horre eta partioak eta jokatzen, eta pentsatzen nuen okerra gongo zela. Eta horrek, nik uste den mesede ingo ziola Real Unioni okerra gote horrek, ez? Ur pixka batekin, baloia gutxiago mobitzen da, eta beste era batea jokatu behar da, eta pentsatzen nuen horrela gongo zela, baina ez? Zelaia oso ondo dago. Kampillok egin nahi zuen hor kontrola, ondo kendu diute baloia. Azkenan Rayok bota du kanpora, alboko sake aterako du Real Unionek, eta hemen gure inguruan alde batetik bestera partida nondik ikusi erabaki nahian. Sanseko entrenatzaile Imanol Alguazil dabil alde batetik bestera. Zei oso ondora etortzeko eta ikusteko? Bai, xeritzeko. Baina hemen gu gauden puntu honetan oso goian eta hotz galanta, behian ere, pasako du hotza, Baina hemen goa esagutzen duzu joanan. Zazpi gradu partida hasi denean, eta zorionez honetan haize gutxi. Hemen hori izaten da txarren hemen goian behintzat, haizea. Bai, xeri da nun baiten, Imanol. Zen astean, zuzendu zuen, bere lehen partida, lehen entrenatzei bezala Sanserekin, garaipena lortu zuen, sarrienan, lehiobari utxe eta bi irabazizion Sansek. Eneko Romo, pase ona, baloi azkerrera hor geratu eginda, behira, tarteka azaltzen da, zatiren bat, urgeiago dagoen zatiren bat, eta hor, zaio baloi iritsi segini, eta kontuz, haze jokaldia egiten ari den Rayoko jokalaria, erdiratu ingo du, kornerra, behira, nundik abiatu den, eta nun amaitu duen jokaldia, baloia ondo eraman eta abiadura erakutsi du, Nacho Perezek. Ezkerrarekin eskubialdetik ari da jokatzen, baina ikusi dugun bezala ezkerpetoa da nola eraman duen baloia. Bai, eta gero korrika ondo, Bai, oso ondo. Eta ezin iritsi. Eta, bai. Eta goi minitu, ja, ilaizte goi minitu, faltarik.
Faltarik, ez dago faltarik, ez dakit. Pare bat korner bai, hau raio kateratzen duena Erne, bestea. Kontuz, berriro kornera, bai Juanan. Bai, bai, etenaldi gutxi, eh? Bai, bai, bai. Eskertzen da, eskertzen da. Berriro aterako du, eskubialdetik kornera Mariano Madriden taldeak, Rayo Bek. Hortxe, baloia gora, buruz Alex Fernandezek ikutu du, azkenean errematea egin du Sergio Parlak, baloia kanpora, alteko sakea, tenak aterako du. Utxe eta bat, 13. minutuan sartu du Kanpillok, orain arteko gol bakarra, ikusi dugun azken jokaldi horren antzekoa izan da eskubialdetik, barnekaldea pase atzera, eta... Ia san, Kanpillo atzetik sartu da, ondo sartu da Juanan, baina area barruan, errematearen zai, beste bi jokolari ere bazeuden raiokoak, eh? Bat, bai, bai. Barrurago bestea pasatzen utzi duna, baina bazeuden. Bai, kontraso ateratzen denean jokalari askorekin ateratzen da, ez da jokalari bakarrik ateratzen baloiarekin, ez? Beraiek hori argi dute. Arazoan hundu dituzte, arazoa dituzte atzekalde horretan, ez? Atzekalde horretan, ez da, talde hain sendoa, ona bai teknikoki eta baloi irteera horretan gauzak ondo egiten dituztena, baina gero defensako lanean arazo handiak dituzte, ez? Batez ere indarren aldetikan, ez? Beste batzuek indar gehiago erabiltzen dute defensako lan hori egiteko eta hauek lekuak hartu bai, baina gero hanka sartzerakoan da arazo gehiago dute, ez? Azken jokaldi horretan ez du ezer adierazi epaileak marrazaina bertan zen, falta eskatu diote etxekoek. Alboko sake eman du epaileak. Goikotxaren burruka leia Parlarekin. Parlak atzera Alberto Atezainari eman dio. Lehen aipatu ditudan aldaketak bi izan dira Urritxeko partidarekin alderatuta esan nahi dut. 11ko hartan beste aldaketa hirugarrena ere bada ATP-an. Orduan Alex Camposek jokatu zuen. Alberto Aulkian egon zen, gaur Alberto titular da, eta Aulkian beste bat, Raúl Gómez dago. Ez dakit, beste mina hartuta egongo den, edo zer. Kornerra da. Bai, bai, horre, marrazeinak ez du ikusi egin, pentsatu du marrazeinak atera egin dela, eta ez da atera zelaitik, eta kornerra jota. Bai, bizkarra manda zegoen, Ozkoidik gain gainean zuelako. Baina kornerra berriro, eta berriro eskubialdetik. Seginek, aterako du. Txelen zutoinera, errematea, baloia bertan geratu da, eta gola. Gola sartu du azkenean Mikel Alonso, atezaina geratu eta gero bertan geratu da. Eta baloia barrura Mikel Alonso, partida berdintzea lortu du. Eta hirugarren minutuan Real Unionek, Juanan, zuk esan bezala, Geldikako jokaldi baten ondorioz. Bai, horre... Atzeratzen, ez dira ondo egon atzelarie baloia errematea eginda gero movimentu horretan, beti pasatzen da eta askotan pasatzen da, beti horre aurrelariak beti adio goten dira eta atzelariak pentsatzen dute jokaldia, batek ikutzen duena jokaldia bukatu egiten dala, ez? Eta horre atesainan nahikoa egin du lehenengo baloi hori urruntzea, baina urrundu bertan utzi du eta hor Miguel Alonsoke sartu egin du barrura, ez? Eta hasiera esan duguna da, ez? Baloi geldi min asko egiteko aukera aukera Real Unionek. Horre ondo egon ezkeo gauzak ondo egin, lasaitasun puntu batekin ondo atera, horre min asko egingo du. Baina gero, baloia daukatenean kontu ondiakin jokatu behar du. Olako talde batek, zelai erdi horretan baloia hartzen duenean, arazo ondia sortzen dizkizu eta defensako lan horrekin behar du. Basida berriro partida. Berdintzea lortu du Real Unionek, hemendik aurrera, ez dago jokoz kanpo, Goikotxea, baloira iritsiko da, beste aldean lagunik ez orain bai. Itxaron egin du, hor da Debakoa Urkizuri eman dio, Urkizuk erdiratu, ez da txarra! Baloia kornerera, kornerra izango da, ez da atera, berriro Urkizuk berreskuratu du, paseatzera, errematea, atzelariari iritsi zaio lastima, Real Unioneko bi jokalari ziren bertan. Eta ateko sakea txaloak taldearentzat. Zupentsatu azkeneko jokaldi honetan atzelariak zer egin duen, ez? Baloia urrundu beharrean, hor zetorren baloi hori urrundu beharrean, kontrol bat egiten hasi da. Area barruan, bai, area barruan, jokalari bat gainean, da kontrol bat egiten hasi da baloia jokatuta ateratzeko.
azkenean presioa etorri zaio gainera, urrundu du eta ba, bentzako ondo tokatu da, eta urrundu, ba, Real Unioko jokalaria hijo eta kanporatera, lako baina, mentalidade dute dena jokatu behar dela, ez da, dena ez da jokatu behar, azkenean jokaldirik onena, beho biaraino bi altzea izaten da askotan. Baloi luzea berriz ere Josu Ozkoidirentzat, Parla indartxu sartu da Parla, zutitu da Josu Ozkoidi, besoa luzatu eta falta, Real Unionen aldeko falta, ez, kontrakoa adirazi du, egia da, elastiko tiktira egin diola Josu Ozkoidik, baina gero zaplasteko derra mandio, hor, ez da ezer gertatu, epaia jarraitzoko agindua mandu, eta hemen, bai, hortxe falta, eta gero besoa jarri dio, baina aurretik egindako falta adirazi du Marrazainak. Kasu honetan, Rayoren aldeko falta. Lehen hortxe ikusi dugu Mariano Madrid aulkian, Aitor Zulaika bestea da, Azpeitiarra Real Unioneko entrenatzailea, Mikel Alonso erasoan. Baloia atzera. Esnaola, Josu Esnaola. Ia esan, Real Unioneko atzelariak zentralak oso gutxi ikusi ditugu orain arte, eh? Ezkoiti eta Esnaola gaur titular, baina gola jaso du Real Unionek. Hori da kontua, kontraso azkar batean. Gehiago ikusten edo ikusi ditugu Parla eta Álvaro Molina, hor da Álvaro Molina baloiarekin. Real Unionek gehiago duelako jabetza, baloia erasoan gehiago ari delako partideia. Rayoren zelaian ari da jokatzen, baina markagailuan bat eta bat. Ikusi dugu, oain ere nola jokatzen nahi dira natzean, ez da presioa gainera etorri, beraiek lasaitasun puntu hori badute, baloia ondo jokatzeko, ondo ateratzeko, baina baloia asko gehiegi galtzen nahi dira eta Real Unionek aprobetxatu dezake. Eneko Romok Iñaki Goikoetxeari eman dio, Javi Robles du bera aurrean, hor da Goiko, erdiratu egin du Goikok, aukera Mikel Alonsorentzat, keinua egin du Urkizur eman dio, Urkizuk Ozkoidiri, eta Arraioko atzelariak kendu dio baloia, orain kontuz. Azkoiti Ales Fernandezekin, baloia kanpora, Arraio katerako du, epaiaren aginduz. William Lepogan, frantziar gazteak aterako du alboko sakea. Kampilloren mugimendua, berarentza da baloia, berriz ere atzera, William. Honek atzerago Parlari. Eta atzetik hasiko da jokatzen berriz ere Rayo Vallecano. Parlak Molinari. Baloi bila atzera etorri da Toni Arranz. Pasea txarra da, hor da Josu Ozkoidi. Lasartearra jarraitzen du baloiarekin atzelariaren bila erdira joan da. Falta arriskutsua, areatik oso gertu Real Unionen alde. Arazo handia dituzte beraien defensako lanean, ez? Zoin ikusi dugu buruz buruko horretan, atzelaria ze gaizki ondan, eskertia izate hori da, ez? Eskubitik aldiez egiten ari zen, eta eskubitik ipini ganean, eskerra ipini dio baita, berandu, falta, nik ustean dut, Real Unionek aprobetxatu behar duela. Momentu hauek aprobetxatu behar dira, bat markailoen aurretik pintzeko eta egun hauek partio hau irabazteko. Eta aurrera poso bat emateko baita ere eta iruditu zaite egun hona dela partio irabazteko. Seginek zuzenan jaurtitzeko aukera du. Nik uste dut eskubi aldera go izan dela falta, baina pixka terdira eraman dute eta ez da leku txarra. Mikel Alonso eta Segin biak daude baloiaren ingurua, falta jaurtitzeko prest. Ezker bat entzan leku ona, eta zuzenan saiatuko dala ematen du, Segin. Ezian hiru jokalari bakarrik, hor da, Segin, jaustik eta gora. Gaur, zuzenean hola botatzeko baino gehiago, erdiratzeko daude. Eguna erdiratzeko dago. Bergatik, erdiratzen zunean, baloi hon bat ipintze bali maezu, zu badaukazu indarra hor goitik, min asko egiteko. Eta goleko jokaldian ikusi dugu, ez? Zuk errematea lortu duzu, erremate horretan aldaratze bat egon da atesainak ikutu duelako, baina gero errematea berriro ere zurea izan da gola egin duzu, ez? Eta gaur ez da baloia egaleti barrura atera behar, da olako osarik egin behar, ez? Iruditzen zait eguna dagoela erdirak eta onak, eta partidu horrela irabazteko. Berriro, baloia galdu egin du Rayo, gortzen lai erdian,
Goikotxea buru zikutu du. Kanpillok baloi atzera, Molinari eman dio. Honek egalera. Kontuz Nacho Perezekin, berriro hor da Nacho Perez. Eskubialdetik, arriskua arean sartuko da Nacho Perez. Eskubi zerdiratzen hasi da azkenean. Real Unionek kanpora bota du, baina begira hiru jokaldi egin ditu nolakoak gainera. Errestasun handia dauka. Pauso luzeak ematen ditu, jokalari azkarra da eta ezkerpetoa, baina eskubialdetik nola egiten duen aurrera. Bai, bera ezkerpetoa da, baina ikusi du abiadura ezmin egiten duela, ez daukala barrura joan beharrik. Kontuz berriro area barruan, paseatzera, errematea gora. Uf, atze aukera izan duen berriro Rayo Vallecanok eta protagonista jokaldian berriro Nacho Perez, eh? Bai, eta bukaera ematen, Kanpillo baita ere. Kanpillo izan alda? Bai, bai, bai. Eta ez du asmatzen, korputza oso atzean utzi duelako, eta gora ies egiten dio, ez? Aukera oso argi. Horre, bai, hor morzillo hori ikusten dute, Josu Lesnaolak gehiago lagundu beharko diola, ez? Rayoko jokalariak ikusi du, ze jokaldi da nonena mine egiteko, eta behin eta berriro horretan aleginduko da. Ateratzei hona, ez? Ez dakit, baina aleginduko da, ez? Eta gainera Rayoke pixka bat, zentzu pixka bali madoka, badakin undikan egin bine. Bai, bai, Zulaikak ere argi ikusiko zuen zer gertatzen ari orain arte. Esan nuke Real Union nagusi dela, nagusi edo behintzat baloia edo gehiago izan duela presio horren ondorioz batez ere. Baina arriskuaren aldetik Rayo hiru aldiz arrisko handiarekin iritsi dela. Beti leku beretik eta beti protagonista berbera izan dela jokaldi egin duena. Bat gainera, gola izan da. Hori isteko beharra dauka Real Unionek. Goikotxea. Romo. Romok baloia ezkerrera, Molinak buruz. Goiko iritsiko da. Azkenean, Rayo katerako du baloia. Gaur Juanan, segine atzean jokatzen ikusi izan dugu. Gaur morzillo ari da, ezkerraldetik. Hai. Eta segin aurrerago, bestela ja normalen ja beti ikusi dugun Rodellar eta Alonsoko osatzen duten bikoa. Eta kontu orain ardi erditik Rayo erasoan jaurtik eta kanpora. Berriro leku onera iritsi da Rayo, eh? Bai, bai, eta eskerrak erabakia jaurtik eta izan den. Erabakia izan balitz pixka bat aurrera egitea, Morcillo bere ganatuko zuen, eta Nacho Perez bakar egin ditu. Sartzen ari zen, bai, bai. Bai. Iristen ari zen esku galdetik. Bai, bai. Hemen, klaro, Real Unionari gertatzaiona da, beste talde askori gertatzaiona baita ere, ez? Marginito gaur egin joazten bezala astun egiten da partidua. Da, talde gazte batek, ba, bueno, bizitasun gehiago mantentzen du, gero ikusiko du biharren osatian, ez? Zelaia ba, lokastu edo gutxienez, astunago ipiniko da eta berraio berak ere alduen zelai horretan ondo jokatu, ez? Baina irutze zait Real Union ere alde horretatik minutuak horreik joazten bezala pixka makaldu egingo da. Eta makaltasun horretan igual Rayo pixka bat hasi, ez? Eta azkeneko jokalditan ikusten dugu. Josu Esnaola, pasea ez da hona izan, zuzen zuzenean Alberto Rayoko atezain ere iritsi zaio. Hogeta mairu minutu terdi, Galen, bana markagailuan, utxeta bat, Rayo Vallecano P, aurreratu da, mairu garren minutuan, Kanpillok sartu du gola, eta hogeta hirugarren minutuan, Mikel Alonsok sartu du berdintzeko gola. Ateko sake Atenak aterako du. Hor, Alex Fernandez ikusi dugu aurrelaria, taldeko golegirik honen azen orain arte zazpi golekin. Gaur Kanpillok sartu du bere zazpigarrena, beraz bi jokalari hauen artean 14 sartu dituzte. Romo. Romoren pasea ez da iritsiko Josu. Ateko sakea orain beste atezainak Alberto aterako du. Aitor Zulaika aginduak eman eta eman, hortxe ikusten duzue keinuka azpeitiarra. Partida hasi aurretik ikusi dugun erraportai horretan entzun dugu Aitor gustora azken emaitzekin, jokoarekin, taldearekin, lehen ere emaitzak ainonak ez zirenean esaten zuen gustora zeola, emaitzak iritsiko zirela eta badirudi orain iritsi direla azken boladan. Azkenean emaitza lasaitasun puntu bat ematen zuela lanerako, ez?
askotan emaitzak ez dira lortzen naiz eta zula nola egiten ari espiritu zu lortzen emaitzak jendeak eskatzen hasten da eta zalantzak sortzen hasten zaizkie eta hori izaten da arazorik handiena. Bueno, azkeneko emaitza hauek balasaitu zuten. Gero berak garrantzia eman dio batez ere Real Castilla-ren aurkako garaipen hori lortzeak, prestigio puntua bezala aipatzen zuen berak ematen ziola taldeari eta horrek edo igual jokalari gustu utziko zituen eta egia da, hamaikako berdina Juan Dominguez falta da bakarrik hamaikako hortatik, han jokatu zen lehenengo hamaikako hortatik. Bai, aldaketa bakarra eta hori izan da, zigortuta dagoelako Juan Dominguez. Oskoidi! Erdiratu gindu eskubiarekin Mikel Alonso area barruan, baloia kontrolatzen hasi, Rodellar, jaurte egingo du, jaurtik eta kanpora gutxigatik, ateko sakea, Rayo beren alde. Baina ere Rayo hor ikusi du urruntzerakoan. Bai, baina oso biunak dirala. Beti, mentalidade horretan, beti jokatze horretan, azken den urrunketak ere futbolaren parte bada, eta ondo egin behar dira gainera. Eta ematen du hori, ikasgai hori alde batera opasatu indutela, ez? Eta hori ere beharrezkoa da, batez ere atzelariek eta horre gehienak horiek urruntzen dute baloia, eta osa horiek ere ondo egin behar dira. Noizian behin, baloika da, edar bat. Bai. Atezainak hori egingo du, ezta? Bai, atezainak, bai. Atera du, baloia. Rodellar, Rayoko hiru jokalari zeuden bere inguruan, berak ikutu du. Falta. Rodellarrek berak Ruben Ramiro hori egindakoa. Zenbagarren falta, tu da, ez? Takit, bigarrena, birugarrena, laugarrena. Bai, Real Unionek izan du, seginiek egin duen jaurtik eta horretan. Erasoan orain, Rayo Vallecano. Toni Arranz. William. Erdiratu egin du Lepogame kanpilok ikutu du buruz. Erne, hor. Ezkenean. Morzillok utzi dio atezainari. Tenaren baloia zen hori. Eta lehen. Bitxia izan da, beste falta hartan, Juanan? Josu Ezkoidiri Williamek egin dion falta hartan. Lehenengo ea zer egiten duen Goikok, pasea berriz ere Romori eman aizion. Lepogamek urrundu. Zer esan duzu, ezkerpetoa izan da ere, falta egiteko, hanka sartzeko ere ezkerra erabili duela. Horixe nahi ulertu dizu. Bai, ezan nahi dut postura gatik. Erne, hor txe Goikotxa ez da gutxi gatik iritsi, paseatzera, Rayok urrundu. Nacho Pérezek hartuko du, zelai ardian berriz ere Fernandezek eman aizion, azkenean berriro baloia etxekoentza da, eta aukera sordezake berriro Real Unionek ezkerra galetik erdirak eta ez da ona, eta Parlak baloia kanpora bota du. Bai, keinu egiterakoan baloia kentzeko ere ezkerra erabili duela. Bai, ba, esan nahi dut. Hoi bai, ezkerpetoa izatea. Bai, ba, zue zentral ezkerra, juntzera pixka bate galera, jokaldia Josu Ezkoidik barrura egindu, eta barruan normalean eskubia daukazu, eskubia atera beharrean, baloiak mosteko, eskerra atera du, eskerra beranduago dihoa, eskubira balima dihoa, eskerra beranduago dihoa. Bainori, pausoaren kontua izango zen, ez? Ez. Ezker petoa izatearena. Claro. Zuki pausoak beti neurtzen dituzu, zure hankarik onena ateratzeko. Bai, hori egia da. Bitxia da, eh? Eta orain erasoan egindako falta adierazi du korner horretan, epaileak. Area txikitik kanpo zegoen atezaina, baina falta. Rayo beren aldeko falta. 29 minutu bete dira galen, bana markagailuan, Mikel Alonso baloiarekin. Iñaki Goikoetxea. Zen erresa baloiarekin irtetzea hortik. Rayo baloiarekin orain, Urkizuk baloia atzera tenari, atezainak urrundu du. Eta Urkizu ere, Juanan, ondo dago, min hartuta ibili da, partida askotan ez du zelaian ikusi. Baina pixkanaka sartu da taldean, eta lehenengo minututan batez ere,
orain ere hor ikusten dugu korrikaldi ederrak egin ditu eskuin hegaletik gora ta bera, Kontuz orain. Kontuz. Pasea Alex Fernández, atezainak atera du. Ondo tena, ondo tena. Irten da, ondo itxi du, Baina berriro, zein errex aukera argia. Bai, erabaki txarrak hartzen nahi dira jokalari batzuek eta hor bakar-bakarrik. Tatenak ondo ikusi du, ikusten zen, guk ondik eta gehiago, telebista gukagolako, nundik egingo zuen jaurtik eta baina prestatu egindu gainera, Zain ikusten den tanka artea bilatu dela, pixka bat normalan zabalik egoten zera eta batera obestera basalto egiteko eta oso ondo itxi du. Belaunikatu da eta golaukera argia, Oso ondo atezaina eta egia da Real Unionek utxe egin duela, baina gero baloi horiek ere ondo jokatu behar dira eta Raiok ondo jokatzen ditu. Pasea bai. Oso oso nahi izan da. Horregatik du arriskua talde honek. Bai, baina nik Real Unioneko jokalariak erabaki txarrak hartzen dela ez da esateko besteak errestasuna utzi dutela ez, gero egin behar da jokaldia. Movimentu egin behar da, pase ikusi behar da, pase egin behar da. Oso nahi izan da, Eta Iker dago, Iker Rodellar dago, larri, aurreko jokaldi batean ere, txarteleko beldurrez, hindu falta bat eta beldurrez, oain hindunean txartela, urtean zehar txartel pila bat ikusten duen jokalaria da, ez. Bai, hortxe, partidako lehenengoa. Begira, Juan. Hor ikusi egiten da, ikusi egiten da hor. Ondo, ikusi egiten da. Bai. Eta falta urruti xamar, baina arriskutsua, zuzen jaurtiketa egiteko, Campillo kipini du baloia eta uste dut bera izango dela jaurtitzailea, Bai, bai. Kontuz. Sian lau jokalari jarri ditu. Real Unionek Raioko beste bat ere inguratu da. Beste bi esira, hor da Campillo, bebetik egin nahi zuen jaurtiketa, aldaratzea Campillori iritsi zaio. Azkenean baloia Real Unionek aterako du. Zinondo atera, Morcillo kanpora bota behar izan du, alboko sake aterako du, Rayo Vallecano bek. Eta azken minutu hauetan, gero eta gutxiago, erasoan Real Union, baloiarekin ere gero eta gutxiago ari gara ikusten etxeko taldea. Piskanaka leku hartu eta orain baloiarekin ere nagusitzen, ez da kontraesoan bakarrik, Rayo. Ramiro. Ruben Ramirok erdiratu egindu, azkoitik urrundu. Ederki kontrolatu du, Toni Arrantzak azkenean baloia, Real Union entzat. Goikotxea ez da iritsi gutxigatik. Parla eta Molina, bi zentralak. Baloiarekin ikusi ditugu, Albertok Molinari eman dio. Alvaro Molina. Eta hortxe duzu datua, Baloi jabetzaren datua, Raiok gehiago izan du orain arte, duneko 53a madrildarrentzat. Nitoak aurrean, jundan bezala, gehiago, hondik eta gehiago. Bai. Hori, pixkate, komentatu guaita, bastunago egin gizitzaio la Real Unioni, balelengo zatiaren bukaera hau, Eta hori gertatzen ari da. Beraiek biziagoa dira, jokalari biziagoak, harinagoak ebai, eta zelaian ibiltzeko orduan, nik uste dut errestasun gehiago daukatela, Real Unionek gehiago kostatzen zaio. Real Unionek esperientziatik enbota behar du, Esperientzia dauka, faltak eta atera, faltak albalima ari inguru horretan ateratze balima dituzun ondik eta hobeto, nik uste dut hortik enbota behar duela partiduak. Fizikoki iruditzen zaite Raio hobea izango dela eta hor araso gehiago izango duela. Partidua kontrolatu behar du, lerroak ondo kokatuta, alkarren ondoan, zenbat eta korrikaldi gutxiago orduan hobeto, Seginek erdiratu egin du Josu Ozkoidik Bularrez, Eneko Romo jaurti, Langara aldaratzea Goikori, kanpora. Kanpora. Iñaki Goikotxearen azken errematea buruz kanpora. Hortxe izan du aukera, begira jokaldia Ozkoidik Goikori Goikok Eneko Romori honen jaurtik eta Langara aldaratzea Debako aurrelariak buruz oso gutxigatik atezaina gaindituta zegoela kanpora bota du.
Bai, horre arazoa izan da atezaina atean zegoela ondik, eta atezaina hori pasatzeko ba, zutoin ingurura bota, eta ez duela asmatu atea, ez hori gertatu zaio. Baina horreko jokaldean ere Romok baloi erresa ematen du, baina ez da jaurtik eta erresa. Goiko ondo usten dio, baina eskerrera usten dio, jaurtik eta indartzoa ez, baina ondo ipinitakoa. Eta ondo, gol aukera ona izan dute eta Goiko gutxi egin duena, ba bueno. Hautz egin du eta beste gauza batera, baina aukera ona izan dute. Eta orain beste aldean kornerra. Bete da 45. Minutua, beraz lehenengo zatia bukatzeko oso gutxi, oraintxe esango dute, beste minutu bat gehiago jokatuko da, beraz azken minutuan sartu gara, lehen zatiko azken minutuan. 30 segundu geratzen dira lehen zatia bukatzeko. Rayoren aldeko kornerra eskubialdetik aterako du Mariano Madriden taldeak. Hortxe, lehen zutoinean Eneko Romo kurrundu du. Josu Ozkoidi baloi bila berriz ere Madrildarren zati izango da. Eta Ozkoidiren falta adierazi du, ba, falta batekin amaituko da lehen zatia. 10 segundu, 46. Minutua betetzeko. Rayo beren aldeko falta batekin amaituko da lehenengo zatia. Ea, defentsan ondo aritzen den jokaldi honetan Real Union. Atera du baloi arriskutsua kanpora zuzenean, oso gutxigatik ez da iritsi Rayokoa aurrelari, atzelaria kasu honetan, zentrala erremate egitera azken jokaldi horretan. Joanan 45 minutu gehiago geratzen dira. Partida irikia izango da, Bai, partida irikia. Jokalari protagonista guztiak momentuz bana markagailuan, Rayo aurreratu da. 13. Minutuan jokaldia hortxe ari gara ikusten. Pasea atzera Nacho Perezek eta atzetik iritsita Martzemakiak kanpillok sartu du gola. Kontrarasoan talde arriskutsua, horrelaxe horixe erakutsi du Rayobek lehenengo minutuetan, eta gainera lehen zatiko azken 10-15 minutuetan baloiarekin ere nagusitzen hasi da. Eta hautxe da Real Unionek sartutako gola. Mikel Alonsok sartu du korner baten ondorioz. Lehenengo errematea atezaina geratu du, baloia bertan geratu da, eta erne zegoen tolosarra baloia barrura botatzeko. Bana, horixe erakusten du momentu honetan, une honetan Galeko markagailuak. Gero aukera argi xabarrak izan dira bi aldeetan, hor Rayok izan duen argiena, Real Unionek ere izan du azken minutuetan aukera argi bat, Romoren jaurtiketa langara, eta aldaratzea gero Iñaki Gokoetxeak buruz kanpora bota du. Hortxe, lehen zatiko zenbakiak, estadistikak, erdirak eta kareara, Real Unionek 14 egin ditu, Rayobek 8, gehiago Real Unionek. Batez ere lehenengo ordu erdian, atera joan diren jaurtiketak, 10-etik 3 Real Unionek, 7-etik 3 Rayobek, 6 gol aukera etxekoentzat, 5 Rayorentzat. Gelditu bat egin du etxeko atezainak, beste bat Albertok. Eta faltak Real Unionek 7-3 Rayobek. Txartel hori bakarra momentuz Rode jarrek ikusi duena. 5 korner Real Unionek, 3 Rayobek, eta baloia azkenean gehiago izan du Rayobek. Dena pres bigarren zatiari hasiera emateko, eta Joanan Larrañaga hortxe hasi da bigarren zatia. Aldaketa bat egin du Aitor Zulaikak. Ikusi dugu nuntzio zuen arazoa lehenengo zatian Real Unionek, eta hori aldatzea nahi izan du. Murcillo kendu egin du eta hegaletik aldaketa egin du, hau da Azkoiti jarri du eskuin hegalean, lehen urkitzu zegoen lekuan. Aimar Sagasti beltza beste zentrala sartu du. Aimar eta Esnaola izango dira orain zentralak, eta Urkizu ezker hegalera pasa du. Azkenean abiaduratik amin egiten zion, eta ikusi du Rayok ere hortik amin asko egin diola, hiru jokaldi egon dira. Batez ere bi golekoak egon dira, eta nahiago du hor esperientzia sartu, esperientzia pixka bat atzeko lerro horretan, eta Urkizuk ematen dio gainera bai abiadura, bai esperientzia, bai dena hori, eta
aldaketa ulertzekoa da, ez? Ulertzekoa da aldaketa. Baina aldaketa horrek hartzen ditu beste bi aldaketa bai baita ere, ez? Kasu honetan eskubikoa eskerrera pasatzen da, zentrala eskubira pasatzen da eta beste atatzen dara zentrali pintzen da, ez? Hiru aldaketa, aldaketa berdina. Bai, Azkoiti eskuinegalean ere ikusi dugu. Bai, bai, du, askotan. Bai. Sesta hon ere bai. Sesta hon ere bai, eskuinegaleko atzelaria zen. Hor, irudietan ikusi dugun Azkoiti berak atera du alboko sakea, goiko... Ateko sakea. Ateko sakea, azkenean bai. Zez dio debakoak, baina ateko sakea direzi du epaileak. Beraz, atzeko lerroan orain, Azkoiti eskubialdean, zentralak Aimar Sagasti Beltza eta Esnaola dira, ezkerrean Urkizu. Partidako lehen aldaketa, atxeen aldian egindu. Aitor Zulaikak, Rayo Baloiarekin. Alonso. Mikel Alonsok jarraitzen du. Jaurti egin du. Jaurti izango nuke edo erdiratzeko baloia zen, baina keia erdiratu. Bai, erdiratzen keinua eta baloiari emandako indarra eta erdiratzea zen. Hala ematen zuen. Baina atezainaren eskuetara joan da. Rayo berriro baloia atzetik jokatuta atereaz, ondo atera du gainera. Azkenean, erreleunek berreskuratu du. Josu Azkoidi, Rayoren zelaian. Baloia geratu, atzera jokatu du Lasartekoak Rodeiar. Erdiratu, goiko area barrua, goiko kipinitako baloia jokoz janpozegoen. Berriz ere barruan sartu nahi zuen, ala ere urruti xamar zegoen urrengo aurrelaria. Hor jokoz kanpo da, ez? Bai, bai. Argia da, eta jokoz kanpo dago, eta besterik. Baina aurrelarien movimentua askotan erakutzen behar esaten da, ez? Daolako movimentuak erakusten dira, ez? Barruan zegoen, atzelarien aurretik zegoen, baloia hartu duenean, erdiratzeko intentzioa asaldu duenean bere lagunak, ies egiten, ez? Ies egin, beti aurpegi ze baloia euki, atzelarien bizkarra hartu, eta bizkarra horretatik jokatu, ez? Berak ez duena neurtu da jokoz kanpoko jokaldia, ez? Baina, nik uste, movimentu ona dela, aurrelari baten movimentua da hori, ez? Beti ies egite hori eta leku honak hartzea gero errematen bila joteko. Hor, lagunari falta izan zaio, jokoz kanpo zegoen, baliori gabe geratu da jokaldia, baina bestela ere, gero goikok sartutako baloia, erdira, bai. Etzegoen inor segintzen, antzegoena, eta atzera egindu aurrera sartu beharrean, ikusi eta aurrelaria egalera joan dela edo, ez? Bai, asko, bai. Asko ikustea da, eh? Baina, bai, baina ez, ezke horre, derrigorrez, horren saion behar duzu. Kontuz! Errematea kanpora gutxigatik Alex Fernandezek. Erremate oso arriskutsua. Bai, jokoz kanpokoa eskatzen dute, hor atzelariak ez dakit ondo atera diran, hor ikusten da, hor jokoz kanpoko, nik uste badagoela. Bai, agian bai. Zatik azkeneko ikutzen raiokoa bai, da baita ere, eta jokoz kanpoko jokalditi dator berriro, ez? Baina bai, zuk aurreko jokaldia pixkat ikusten irakurtzen nahi ginenean, ez goikori baloia jontzei honean, beti beste batek joan behar du atea aurrera. Zergatik, bai, bai. Goiko gehin duena askotan egiten da. Errematatu beharrean, atezaina zure aldera akartzen duzu, berriro baloia barruan ipintzen zu beste batek sartzeko. Hori jokaldi hori askotan egiten da, ez? Eta hor falta izan zaio. Ez dago, nire eneko Romo dauka gaitasun hori, ez, bigarrengo lerro horretatik sartzeko hori, baina besteak oso gutxi dut, ez? Azkoidi, ez da iritsi baloi horretara, Rayokoak ondo ikutu dugun atera du, presioan berriro baloia irundarrentzat. Horrelik dabilen, nun jokatu nahi duen baloia Rayoko jokalariak, ateko saki azkenean. Aria barruan zen, eh? Bai. Ez zin baloia kanpora bota. Ustik gara emanez. Atera du atezainak. William Lepogam, zelai erdian Alonso lentzat baloia, honek goikorekin jokatu nahi zuen. Baloia bestalderan. Nacho Pérez, begira berriro, azein darra Urkizure atzean utzi du. Mikel Alonsoren laguntza du, erdiratu egin du, Alex Fernandez ez da iritsi. Baina berriro jokaldi bikaina egin du Nacho Pérezek. Nun hartu duen baloia, erne orain jaurtik eta kanpora. Ia zelai erdian hartu du baloia, eta kasu honetan gainera etzen abiadura aprobetsatu ez, gelditik abiatu da, Juanan. Keinuak eginez.
Urkizuk lehenko pausuan irriste egin dute, ja pausu hori ezin rekuperatu gero, ez? Mikel Alonso etorri zaio, soberandu, baina faltan botatzen duten alde horretatik da, ezkerreko zentrala, urpegiz dago, leku hartuta dauka, beren movimentua horrela atorri behar du, kaso honetan Sagastibeltza egitsi gehiago eta Iker Rodellar sartu behar du zentral moduan. Nik uste asko zen movimentu logikoago dela, ez daukala ala Mikel Alonsorek 70 metroko karrerarik egin beharrik, ez? Nik uste dut laguntzak egaleko jokalari kaso honetan Urkizun atzean dagoen, ondoan dagoen zentralak eman behar diola, ez? Baina iruditzen zait, igual urruti harrapatu du eta horrez dago zer egiterik, ez? Barrua itxi eta besterik gabe, baina jakinda Rayoko jokalaria Nacho Pérez oso jokalaria bila azkarra dela, ni uste babes gehiago eman behar diola Urkizuri kaso honetan, ez? Bai, partida hasiera izango balitz, baina lehen zatien ikusi duguna ikusi eta bueno. Eta gero gainera ondo iristen da gora eta gero paseatzera berriro ez da txarra izan, eh? Ales Fernandez da gutxigatik iritsi eskubiarekin baloi ederrak behetik sartzen ditu paseak onak. Romo pasea txarra, goiko, aukera goiko lentzat, barrura Iñaki goiko txaren gola bat eta bi, berrogo eta ma bigarren, bat eta bi ez, bi eta bat, Real Union aurreti berrogo eta ma bigarren minutuan, Rayo beren utxa aprobetsatuz. Rayoren utxa edo Romoren pasea ez da ona izan, baina Rayoko atzelari batek ikututa, bertan geratu zaio goikori, begira, hor, kasu honetan ez detuzte ez da izan baloia jokatzen hasteagatik ikutu egindu urrundu nahian eta begira nun geratu zaion goikok barrura bi eta bat beno, bai, aurreti da markagailuan Real Union bai, saileta lortu du ez aurreko jokaldian horre Banatxo Pezekin jokaldi horretan barrura ino sartu da ez dut aprobetxatu eta goikok aprobetxatzen du ba, utz bat kontrolean utz egindu ba, kontrola beraretzako egin beharrean goiko horrentzako egin du eta promosa ipini dio, ez? Baina, bueno, markaioan aurretik ipini da, gustora, oain bai benetan partidu itxi behar duela. Piskat irikita jarraitze balin badu, Rayok min egingo dio kontrasoetan da biaduraz. Mandzukicek Atletico Madrilen bigarren gola Martinez Baleron, lehenengo zatian Jimenezek mexikarrak sartu du gole ederra. Utxeta bat, utxeta bi dagoeneko Simeoneren taldea irabazten ari da eta hemen Galen bi eta bat Zulaikaren taldea iruditan Mariano Madrid ikusi dugu ea ba hemendik aurrera Juananek esan bezala partida izten duen emaitza zoragarri izango litzateke boladari jarraipen emateko azken bost partidoetatik lau irabazi ditu bat galdu Real Unionek beste garaipen bat lortu nahi du goian bete-betean sartzeko. Jetxira postuetatik abiatuta, bolada honekin gora egindu sailkapenean 8. dago, 22 puntu ditu gaur irabaziko balu, laugarren jarriko litzateke Zulaikaren taldea playoffeko postuetan beraz. Beste partia guztiak bihar jokatuko dira. Romo! Deko Romok, Josu Ozkoidire eman dio. Romo berriro, alde batetik bestera, eta baloi erresa segin entzat, atzelariak urrundu du, Mikel Alonso, Nacho Pérez, defentsan orain, Urkizuk kendu dio, segin, Eibartarrak erdiratu gindu ez da txarra bigarren zutonean. Eta iritsi, Josu Ozkoidi lena hori iritsi da, hobeto esan da atzelaria. Berriro atzetik, jokatu tatera nahi du, hor arazoa ditu Rayok. Alboko saki aterako du Mariano Madriden taldeak. Berotze ariketak egiten jokalari asko. Real Unioneko iru, Rayoko beste iru. Gogoratu aulkian Otermin atezainarekin, ordezko atezainarekin batera. Real Unioni geratzen zaizkion jokalariak iri ondo Silas eta Galan direla. Aldaketa bat egin duelako da dagoeneko Aitorrek. Aimar Sagastibeltza sartu duelako zelaian Morzioren lekuan atxeden aldian. Iriondo jokalari gaztea. Hoi urte ditu Ibartarrak. Beste biak Silas eta Galan. Romo area barruan, tezainak.
han lehenko baloia goitik ateratzena armailetara. Zuzenean. Bai. Eskenean talde gazteak olako gauza dituzte, ez? Batez ere Raio bezalako talde bat, Raiok bere buruan eta gainera goitika beraino baloia jokatuta beti idea horrekin ibiltzen zaie gainera. Azpimagarria dela, ez, talde guztiak horrela jokatzea, eta uste eto sondo dagoela hori. Azkenean, zuke goian egiten duzun lan hori, ba, behekoak ekorako bide horretan balima dabiltza bezkate idea berdinakin egotea, eta bar, eta ez da erresa hori lortzea, baina beraiek lortu dute, eta ondo dijoa. Hemen jokalari onak badaude, baina gertatzen dena, bueno, beste futbolak ere beste gauza batzu badituela, ez? Jokatu bai, baina gero erabaki onak hartu behar izaten dira, ez? Futbolak erabaki onez dago beteta, ez? Utzak begira nola ematen duten bat. Bai. Baina bai, argi dago. Estiloa behintzat, Raioren estiloa azken urte hauetan ezagutzen dugu, lehen taldearen estiloa, eta Harrobian ere horixe lantzen ari dira, zalantzarik gabe. Kornerra, Real Unionen alde. Zulaika bera ere txaloka jokalariei hor presio maloia berreskuratu eta erdirak eta ere egin du. Bai, ikututa doa beraiek. Eta igual beharreko izango da baita ere, eta igual hirugarrengo gol bat egiteakin ikusten dut taldea lasituko litzake eta beste jota geldituko litzake, ez? Momentu honetan ikusten da azkeneko minutuetan gola hartu eta gero Barraiok ez duela zelai erdiri pasa, horrek esan du golpe handia hartu duela. Beraiek badakite Real Unión bezalako talde bat aurretik pintzenean hori buelta ematea benetan saia dela. Hortxe! Haze aukera Eneko Romok buruz errematea, tezainak atera du, ezta? Ia ikusi gabe. Buruarekin, bai. Aurpegian, ez zuen denborarik hor, begira, Ez. Haze aukera buruarekin. Hala da, Albertok atera du, zortea alde izan du kasu honetan atezainak. Baloi geldia. Ba, ontxe da Real Unión momentu, azuk esan duzu, eh? Partido izteko, berriro, utxe egin du orain atezainak, ez du baloi hori arrapatzerik izan. Orantxe du momentu, hirugarren gola sartzeko, partida erabakitzeko Real Unione. Nagusitzen ari delako Josu Ozkoidi jaurtik eta atezainaren eskuetara. Une hauek, Juanan askotan esaten duzu eta ala da, gero partidak aldatu egiten dira, aprobetxatu egin behar dira. Bai, hauk aprobetxatu behar dira, zuk oin asko sobeto zaude zelaian, irabazten ari zera, sekulako morala daukazu, aurrekoa ikututa daukazu, museokoa, ikututa daukazu, eta azkeneko golpearen zai dago, noiz emango diozun, ba emanin behartze dio, bestela, esnatuko da berriro, eta mine egiten hasiko da. Hor da Nacho Pérez, erdira joan da orain, jaurtitzen oraindik ez dugu ikusi, baloia oraindik Rai orentzat, ezkerrez jaurtik eta Mario Gomezek, kanpora, ateko sakea. Presaka orain, Alex Fernandez, baloi bila joan da, tezainari tenari eman dio, azkar ateratzeko, presarik ez du, irundarrak. Baloi hartu, berak kokatuko du, epaiari barkamena eskatu, eta orantxe aterako du. Diskutatu dira, baloiak ineoten dira nagortik, edo ze pasatu da. Hori beti pasatzen da, beti gertatzen da. Gero beharraren arabera azalduko dira. Alonso, Molina, berriro Mikel Alonso, Eneko Romo, Iruñarrak, baloi ezkerraldera, segin. Ondoko marraren bila, erdiratu egindu, aukera Eneko Romo, jaurtik eta ezkerrean eta bola, jaurtik eta Josu Ozkoidik, utxe egindu berriro. Alberto Atezainak, baloia barrura, aprobetxatu behar zuen eta aprobetxatu du. Hirurogei garren minutuan Real Unionek hirugarren gola sartu du, 3-1. Beraz, ordu erdi falta denean bi goleko aldea lortu du Aitor Zulaikaren taldeak. Hortxe jokaldia, Eneko Romo jaurtiko zula ematen zuen, Gokotxeak kendu egin dio Romori, baina Josu Ozkoidiri eman dio, eta Ozkoidik barrura atezainaren laguntzarekin, eh? Bai, sekulako laguntza eman dio. Mucha hundia. Jaurtik eta getzaukan ezertxo ere etzaukan. Eta abantaia hundia eman dio hor, eta bueno, guza hundia egindu, ez? Baina, bueno, azkenean esaten genuen, ez? Momentua zeola, bestea gaizki zegoen. Eta aprobetxatu hirugarrena, eta iruditzen zait, erabakita, gertatzen dena da, olako talde batekin, ba bueno, badaki honen partidu irikia egiten dituela, kolaskoko partiduak egiten dituela baita ere, baina
Takit oso arraro izango litzake markagailoa berdintza da vuelta bate arraiok. Ea ba, eusten dion emaitzari, emaitza zoragarria da, Real Unionentzat. Goian sartzeko, Irungo taldea. Arraiok bitartean, ikusi duzu aldaketa bat egin du. Zelai erdiko Mario Gomez kendu, oso gutxi azaldu da. Eta bere lekuan Luis Milla zelairatu du. Luis Milla garai batean Barsan hasitako eta Real Madriden urteak eman zituen jokalariaren semea. Luis Milla izena ere, arek ere Luis zuen. Bai, bai. Bere bezalako galima da peloteroa esaten dena. Bai, bai. Baloia zelai herrian errez ikutu, errez jokatu. Eta Barsaren eskolakoa, ez da? Bai, bai, izan dira horrelako asko. Rekorrio gutxi, baina baloia beti ondo, baloi gutxi galdu. Zehose beharko du, zati Raio momentu honetan galduta dago, irutze zeitez dagoela ondo, eta Real Unionek egia zan, gauza hundirik egin gabe, egia partiduan zehar ez duolako joko hundirik azaldu, baina bai ondo egonda zelaian, jakinda besteak zei joko egiten duten prestatu hortara, eta horrekin nahiko izan du, eta batez ere beraien bihutza aprobetxatuz. Bai, erakutsi du Raio katzean kosta egiten zaiola Erne, nahi gabe, azkoitik baloi azkenean, eta atezainari tenari. Esan behar nuen, Raiok erakutsi duela atzean talde biguna dela. Bai. Ez du baloia arriskua urruntzen, ez du ateratzen, hutsak egin ditu, eta horren ondorioz, lortu du lehenengo zatian esan dugu, Real Unionek atzetik hasitako jokaldi asko egin baino gehiago, presioan ondo, baloia lapurtu, edo opariak aprobetxatu, eta hori egin du, eh? Horregatik ari da irabazten Raio, Real Union. Pentsatu baina ere baloia galtzen duten. Gaina esaten duzu ez, ba, joa, sekulako presio egiten, ez, golpeo bat utz egiten du, golpeo oso kaskasa da. Eta azkenean, olako partidutan beti gertatzen dena da, eta gaur ere gertatzen ari da. Zuke igual joko aldetik eta ikusten duzu aurreko taldea, jo, nola mugitzen duen baloia, tekniko gehi jokalari hona dira, pentsatu ze abiadura doken den Nacho Perezek, ze sekulako mina egin digu gainera, lau baloia atera ditu horren, ba gola, beste bi baloi ipini ditu, dena, hori da nauka, bai, baina gero batzean oso inosoa dira, oso inosoa, ez dago, euki behar dan intensia de agresia de puntu hori atzek aldean baloiak urruntzerako, hanka sartzerako orduan, eta horrek kabeze hondiak asaltzen dizkizu atzek aldean, ez? Eta, kaso honetan, Real Unionek egin duena, baloi geldia aprobetxatu, gola egin du, eta gero, beraiek egiten duen utz akatz txiki horiek, bat ez baloia jokatzerako handa bar, ba, aprobetxatu, eta iruta bat ipini da. Eta dagoeneko, dagoeneko, Masi garren jardunaldia da, Raio Gallekanok 31 gol jaso ditu, eta une honetan, multzo honetan, tribal azaltzen da, tribal balderasek 31 gol jaso ditu, gol gehien jasotako taldea zen, ba, berdin du, harrapatu du Raio Gallekanok, eta beste multzoak, beste hiru multzoak ere, kontutan hartuta, talde bakarra dago Zaragoza B, azkena da bere multzoan gainera, Zaragoza Bek 32 gol jaso ditu, baina sailkapen horretan, Erne orain, ezkerraldetik, area barruan, Raio Gallekano, pasea, errematea kanpo, ezkerrak. Ba, esaten ari nintzen, ahonan, markatu, Zaragoza Bek 32 sartu ditu, urrengoa sailkapenean tribalekin batera talde hau da, Raio B, futbolean ondo, gauza politak egiten ditu, baina 31 gol jaso ditu. Oain ere bai, eh? Oain ere jokaldi hona da. Bai. Baloia eskubi galetikan esker egalera ondo iristen da, pasea atzera ona da, ba, errematari falta izan zaio zerbait gehiago, ez? Baina errematea egiten da jokalari berdina da dena, kanpillo da. Beti, atzetik etortzen dena, ematen du aurrilaria dagoela, baje atzelariak emateko bere lekutik ateratzeko eta atzeko lerro horretatik etortzen den jokalariak aprobetxatzeko. Horregatik emaitzak, joan zen astean, Tudelanok bat eta lau irabazi zion Maniz Mandiolaren taldeak. Orain dela bi aste Raiok irabazi gintzuen, baina hiru gol jasota, hiru eta bost. Irabazteko ere bost gol sartu behar izan zituen. Pentsa, azken gaurkoarekin gaurkoa bukatzeko oraindik desente geratzen da. Azken hiru partida hauetan
hau bukatu gabe 10 gol. Urkizu. Buruz ikutu du Urkizuk. Ezkenean kanpora bota du Berastegikoak. Berriro Urkizu ondo gurutzatu da ezkerrez kanpora albondik aterako du Rayo Vallecano. Hiru eta bat. Eta orain baloiak azaltzen dira. Eta partida benetan lasaia Juanan epaiarentzat, eh? Bai. Erne gola, gol. Rayoren gola. Orain bigun baloia urruntzerakoan Real Union ikusi dugu eta kanpillo izan da. Baloia hortxe geratu zaio, honek ez du utxik egiten. Errematea ona da, baina begira jokaldia, eh? Jokaldia da. Berriro bi aldiz ikutu, hiru aldiz ikutu dute etxeko jokalariek baloia, baina bertan geratu da beti eta kanpillo barrura bere 8. Gola. Hau ez da bukatu. Real Unionek 3, Rayok 2, kanpillok 2, bai. Gol ona da, eh? Bukaera ona. Jaurtik eta ona da. Postura honean jotzen du, enpeinearekin oso ondo, bera begira. Horra atezainentzako sinezkoa da. Golpeoa berriro ere ona da. Lehen gora aldin diona, eskerrarekin bota duena gora aldin diona, oinezkubiarekin zoragarri jodu, ez? Gozatu du, gaina golpeoan eta oso ondo sartu. Eta berriro partidu hasten zaigu. Ba, gelditzen dira, no? Eta hori, amairu minitu, amabos minitu, inguro... Ondo iristen da kanpillo gora, eh? Ondo iristen da, gaur ere erakutsi du. Erdirak eta ezkerraldetik orain, Aimar Sagasti beltzak urrundu du, buruz, Azkoiti, alboko sakea etxekoen alde. Kontuz, handik, eta kaminitua gelitzen dira eta kontuz. Iru eta bi. Rayok. Horrelako, emaitzak. Lortzen ditu askotan, horla eta hundiagoak. Guk eskartzen dugu, eh? Bai, ikusteko partida. Ikusle bezela. Gora berak, gol asko eta gora berak. Rayo horretik hasi da, utxe eta bat aurreratu da. Lehen zatia bat eta batekoarekin amaitu da. Partida berdintzea lortu du lehen zatian Real Unione gero 3-1. Aurretik Real Union orain 3-2 eta txartel hori agoikori. Baina aldaketak... Rayo berak egingo du. Bai, baina Real Unionek ere... behar du, eh? Aldaketatxo bat horre arnasa pixka bat emateko taldeari eta eritzen zaite garrantzitza izango litzakela. Bela, ikusten dugu, Francisco Bela zeleiratzeko prest Rayoren aldetik, Rayo berriro falta oso gaizki atera du. Josu Ozkoidik eramango du baloia, hor da Lasartearra indartxu, falta egin diote, Txartela mila izan dazta, Luis Mila. Hauek ere, honek aita bezalako galima da, defensako lanean, justu, eta aldin behar. Horrek usi dugu, argi eta garbi. Bere ale ingo du, bigarren aldaketa, Mariano Madridek, bitartean Real Unionen aldeko falta, zer esan duzu, amabos minutu, Juanan, hogeta bi, hogeta bos izango ziren, orain... Bai, hogeta, ez, hogeta... Tepiko minutu. Bai. Alberto, atezaino baloiarekin. Jagosteraren gola, Numantziako Jagosterak bat. Bai. Horrere, antxe batek irabazten du, antxe besteak, antxe ez dakizenek. Horren asketa dago. Goikotxe area barruan berriro, Ozkoidiren pasea, kornera. Horren bila baita ere, horrek egia zan, gauzaban gehiago ditziko zegoen egiterikan, erdirak eta benetan saia zen aurrean Rayo jokalaria zelako, eta kornerrak eta falta garrantzitua dira, eta korner bat atera dute, eta aprobetsatzeko. Ai, asko lortu du, etzun beste aukera askorik, eta Erne. Berriro eskubialdetik aterako du, seginek.
Hortxe, baloi ona. Errematea Goikok. Atepetik atzelari batek. Penalti eskatzen ari dira etxekoak. Eta kontuz orain, kontrara soan. Badu leku aurrera egiteko Rayoko jokalariak. Hortxe pasea barrutik ondo Mikel Alonso. Baloia moztu lehenengo eta gero lagunari eman. Berriro Rayo erasoan, berehala ikusiko dugu aurreko jokaldia errepikatuta, bitartean utxa hundia egin du Josu Esnaola, kontuz, area barruan, jokaldia egin nahian Ramiro jarraitzen du baloiarekin, Josu Esnaola, egalera etorrita Oriokoa, hor da Ramiro, falta eta txartela eskatzen ari zaio. Falta da txartela da, eh? Hai. Eta aterako dio. Hortxe, txartel horia Josu Esnaolari. Baloia pasako da, baina jokalaria ez hori pentsatu du, eh? Atera dio txartela. Eta gizarkatik ipintzen da horrela Rayo jokalaria, pitatu dizu falta, gero utzi oso epaiari bere erabaki hartzen. Bai, marrazainaren gana bere ala joan da. Falta arriskutsua, kanpilok aterako du. Bigolak berak sartu ditu, geldikako jokaldietan ere, jokaldi trebea da baloiak ipintzen. Oin, arazoa da, hemen arazoa da bebetik ipintzu alimadu. Hone daukan golpeoarekin, oin ondo Iker izten pixka bate golpeo hori. Ezke, oin berriro punta, ezke... Marrazaina, epaileak espraia leku batean ipintu du, gero jokalaria arutzago joan da. Derri horra jume hartu dene bestela, hor beti ipintzu alimadu, benetan arriskutxo galditzen delako. Atezainaren zan, lehen zutonia, zaindu behar da. Kampillo, kontuz, atera du Kampillo, buru zerrematea, Atena. Lehenengo ikutu eta bigarrengoan hartu du irungo atezainak. Eta begira nun jarri zaion, atzean jarri zaio, ikusiko aldu. Eskerrak atera duen, ez duzu ikusi. Baina Alex Fernandez atera joan da. Atezainak baloia eskutan zuela, denek aurrera egin dutunean baloia lurrera botatzen zuen atezainak eta bere atzean zegoen. Eta hortxe aldaketa. Beno, bintzat burua uste bat, kanpora joan da. Bai, Nacho Perez aldagelara bere lekuan 16 zenbakiarekin bela. Eta ez dakit, lehen korner hartan gertatu den jokaldia berriz ikusteko aukera dugun, ja eten alditxo bat aprobetxatzen dugun jokaldi hura ikusteko penalti eskatute, hortxe dugu, ea zer ikusten dugun. Orain Goikok egingo du errematea ezkerrez, atepetik atera dute Rayoko jokalariek eta hemendik aurrera hortxe, ea bai, ba, agian Luis Millaren joku arriskutsua, ez? Lantxarekin joan dela. Horrez dizu pitatu. Aria txikian hori eskatzen zuten. Horain ikusi dugu, eskua ez, hori izan da. Eskatzen zutena. Iruitz ez daitu hori pitatzea benetan. Harri izan gertzeka. Kontuz orain irreste egin duelako. Eskerrak, realeniko jokalariak. Imar falta eskatzen ari da. Ea, mendik nola ikusten dugun Juanan, Goikoren erramatea ezkerrez, Eneko Rombok erramatea egin aizunean, Milak atera du azkenean baloia. Penalti edo falta eskatzen ari ziren hor, etxekoak. 3-2, partida daukagu. Bai, ondikane, bai, eh? Elitzen dira minituak ondo jokatu beharrekoa dira, Real Unionen aldetikan. Zergatik, Rayo iristen dan bakoitzean, zelai erdia baloia kontrolatuta pasatzen denean, min egiteko aukera dauka, hori irakutsi du orain arte. Real Unioni asko kostatzaio ondo defenditzea, defensako lanuna egitea, bisitasun puntu hori galdu du eta arazoa ditu, atzekalde horretan. Eta hortxe berotze ariketak egiten jarraitzen dute Real Unioko Iri ondok Silasek eta Galanek espalditik bigarren zati osoa daramate berotze ariketak egiten eta badirudi momentuz Aitor Zulaikak ez duela aldaketarik egiteko asmorik, edo bintzat ez du argi ikusten. Esperientzaren apustua da hori. Rombo, Goiko eta hauek zarean. Ez du nahi kentzerik
Nik uste dut romotak enduko dituela, eh? Romo gainera txartzen badauka baita ere, eta baspada ere, denbora, pixka bat itxaroten ari da, bere denbora hartzen ari da, pixka gehiago pentsatzeko, ez? Goitik hasita Goikoetxea, Eneko Romo eta Mikel Alonsoren artean, hiruren artean 101 urte. Datu hauek tarteka edo aipatzea gustatzen zaigu Juana. Bai, aipatzean gustatu edo. Goikok 32. Hoiek egia dira, horrez dago sortxo. Hoiek egia dira. Ez dute gaizki hartuko, pentsatzen du, beraien adina da. Eneko Romo 35, Iñaki Goikoetxea 32, Alonso 34. Onda bat, hala da. Atera dutenak. Hor da Goiko. Urteak aurrera bai, baina burruka ere bai, beti bezala debakoa leian. Gaur gola sartu du gainera. Azkoiti. Azkoitik egalera bakar bakarri da Josu Azkoidi. Hor da Goikoetxea jokoz kanpo. Bai, bai, bai. Pikin bat aurreratuta zegoela. Bai. Atezainak atera du orain. Zelai erdian, eta gutxigatik iritsi Mikel Alonso, Alboko sakea Rayo Vallecano aterako du. 13 minutu eta luzapena geratzen da Galen. Eutxi egin behar dio emaitza honi Aitor Zulaikaren taldeak, ea ba, 3-2. Bigoliko aldea ere izan du Real Unionek. Luis Millak, baloi alde batetik bestera eraman nahi zuen Urkizuk buruz, kanpora bota du. Orain aurrean ez dago Nacho Gomez, zenbat buru uste izan duen Real Unionek, jokalari honekin gaur. Ez ere lehenko zatian, bigarren zatian ere azaldu da, egin du beste antzeko jokaldi bat. Baina lehenko zatian, ia beti izan da protagonista Erne, ez dago jokoz kanpo, ez dago jokoz kanpo, bai? Marrazaina jaso egin du, altxatu du, ez zait iruditu hemendik zuzenean goitik ikusita, Rayoko jokalariek egia da aurrera egin dutela, egia da aurrera egin dutela pausotxoa, bai. Baina ez detuzte jokoz kanpo zegoenik. Marrazaina dagoen jokalaria bera da, marrazaina aurrean dagoen jokalariak maten du atzeratuena bera dago. Beste danak aurrera pauso bat egin dute, bai. Eta beste danak... Erne orain, jaurtik eta etzen erresa, baina oso oso arriskutsua izan da, tenaren erantzuna, atezainaren zatera etzen baloi erresa botea begira, aurre aurrean egin diolako eta kanpora kornerera bota du. Jokaldi arriskutsua, korner aterako du, Rayok. Hortxe baloia gora, kontuz... Oraindik Luis Millaren aukera, errematea egin du irristeginez. Azkenean Real Unionek urrundu du, Josu Azkoidi ez da iritsi. Alboko sakea Rayo Bek aterako du. Numantziaren gola, berdindu du Jagosteraren aurkako partida. Union, Union, oiuak, animoak, behar ditu taldeak. Sufritzen jakin behar du. Eta... Beste aldaketa bat, azkena Rayok egingo du, Zulaikak oraindik berotzen ditu jokalariak, baina ez du erabakirik hartu. Eta hortxe, presaka, aldaketa, azken aldaketa honetan Adrian Zabals, zereidatu du Toni Arrantzen lekuan. Azkenean bi euskarriak aldatu ditu. Bai. Lehen Mario Gomez, oso gutxi azaldu duen jokalariak kendu du, Luis Mila sartuz, orain Toni Arrantz, eta Zabals sartu du. Zabals gehiago aurrelaria da. Kanpillo berriro kontu zonekin, erdiratu egin du kornera. Sufritzea tokatzen da, eh? Jakin egin behar da orain. Sufritzea. Azkarratera dute kornera, motzean, erdirak eta Kanpillok, Mikel Alonso kontuz, hor zurrumurrua armaietan, urrundu beharrean jokatu nahi zuelako, Rayo berreskuratu duelako orain bai, baloia gainetik endu du Real Unionek, beste aldera nio iritsiko da, Alberto, atezainak ateratako badolaia Mikel Alonso, ezkerrean segin, seginen erdirak eta atzelariak urrundu du. Bela, Belak luze, baloia gora, Fernandezen bila, Rodellar, Romo,
Josu Ozkoidi. Entzat baloiari utzi. Ozkoidi. Romo. Espaldiko parte Real Union baloia ikutzen alde batetik bestera mandu. Hor da Urkizu, ondo gainditu du atzelaria. Hor da Urkizu, areara iritsiko da, buru altxatu du ezkerrez paseatzera. Zaio bere taldekideari iritsi. Orain beste aldean Rayo, baina gaizki gutu du Alex Fernandezek. Zorionez, alboko sakea Real Unionek aterako du. Eskate oin, entrenatzailea ikusten dugu, Rayoko entrenatzailea beste egindu batzuk ematen, ez? Ematen duia, hor bera beti jokatze horretan usteko, ba, igual jokalari garrantzera nekatuta daude, aldaketak egin dituen arren beste gauza bilatzea, ez? Luzeago jokatu, igual beste zerbait bilatzea nahiko du, ez? Gero zelai erdiko jokalariak euskarriak kentzen direnean taldea askotan bai badituzu bai jokalari jakin behar dut hor jokatzen baina garrantzitsu horiek izaten dira ez oreka bat ematen dira taldea eta horiek kentzen direnean hortik ja nahastu egiten da taldea ja bakoitzek bere aldera joten naiz eta hasiera aldatu da eta hasiera hori pintzen du baina gero partido horrea di familit 2-3 minutu pasatzen denean bakoitzak bere leku naturalea joten da ez ederra Langara zoragarria ederra benetan Eneko Romok egin duena Jaurtik eta prestatzen ari zen atezain aurreratuta ikusi du, ederki egin du Jaurtik eta polita izan da, eta Langara bigarren baloia, Romok, Langara, hau intentzio guztiarekin joanan. Bai, bai. Laugarren gola oso gertu izan du Real Unionek, oso gertu, atezaina gaindituta zegoen, eta nola ikusi duen jokaldia Eneko Romok, ederra benetan. Eskuarekin eta txartela ikusiko du Ozkoidik. Txartel hori Ozkoidirentzat. Hor, bai, pasa egin da eta gero txartela. Lau ikusi ditu Real Unionek. Esnaulak, Rodeiarrek, Ozkoidik eta Goikok. Hau txartel hori gaur. Eta Rayok, uste dut bakarra Luis Millak ikusi duena. Luis Millak, eh? Faltaterako du Rayok. Baloia arean ipini dute. Romo kurrundu, ez zinondo urrundu, orain bai. Atera du, falta eske etxekoak. Ez dago faltarik epaiaren ustez, kontuz. Baloia ezkerrera eraman du Rayok, Jaurtik eta kanpora. Ezkerrak. Beraiek gaztea diran, gezkiera bakitzen duten, bere gola egitean egin duten. Bai, bizeudenan. Begira joanan, Eneko Romorena, eh? Hora, altxatu duen baloia eta Langara joatzen duen. Bai, azken jokaldi honetan, Rayoko bi jokalari zeuden ezkerra galean eta jokaldi egiteko aukera ere izan duten. Eta aldaketa orain, eh? Orain bai, Galan. Goiko kendu Galan sartu, horrelaria, horrelariaren ordez. Txaloak, Goiko rentzat. Bai, bere lana ondo bete du, eh? Hor goian borroka horretan, golare egin du, eta ez da hogeia oskatzerik. Ez. Eta hor da, aurtengo demoraldian, bederatzi gol sartu dituen Galan. Atxenaldian entzun dugu, erreportai horretan, esan du, bigarren ben baian, baina 16 gol sartu zituela, ea ba, aurten marka hori gainditzen duen bidean da, momentuz, denengo itzulian, bederatzi sartu dituelako. Batzuk ederrak, Juanan, hemen ikusi genuen batez, egun berean biak ederrak izan ziren, bat urrutitik zoragarria. Atera dutenak, 5 minutu eta luzapena, badijoa pixkanaka. Kronometro aurrera, Romok segin eman dio, hor da segin, ezkenean gutxikatik ez du baloia eraman Javier Roblesen aurrean. Esnaolak, uff, eskuartu du hor Esnaolak, gero Aimarrek ondo eman dio Ozkoidiri. Josu Ozkoidiri aurre hartu dio. William Lepogan frantziarrak, alboko sakea Real Unionek aterako du.
Azkoiti. Pasea barrutik, indar gutxirekin, jokoz kanpo. Eneko Romo. Eta txartel hori orain, Rayoko atzelariaren zat uste dut, Sergio Parlari, atera dio falta adierazi dute. Pasea ematerakoan, txartel hori Parlari atera dio. Eta baloia etxekoentzat, Realenorentzat. Bai, poliki poliki denbora dijoa. Partidua ez da jokatzen, azkeneko minutuetan Real Unión berak nahi duen lekuan dauka. Horregatik entrenik gustatzen da entrenatzaileak horregatik hartzen duela esperientzia hori horrutzi irabazten ari den partidu batean lasaitasun puntu bat eman ezer nahastu gabe. Hortxe atera du atezaina nagusi orain. Baloia hartu eta azkar atera du. Mantziak buelta mandio, partidari Sorian. Bieta bat. Rayo. Baloiarekin, Urkizuk. Atera du baloia ez da kanpora joan, Luis Milla. Millak barruan sartu du. Álvaro Molina. Berriro Luis Milla. Bai, bai, pelotero, Juan, Bai, bai, peloteroak. Rayo. Denak, Bai, bai, bai. Denak. Aloi alde batetik bestera, area barruan Rayo kontuz. Hor jarraitzen du Rayo kerasoan, begira ze egin duen. Eta penaltia, Rayoren aldeko penaltia adierazi du epaileak. Begira zer egin duen area barruan Rayoko jokalariak. Baloia zapaldu, buelta eman. Penaltia pitatu du, edo ze pitatu du. Erne, begira hortxe. Bai, penaltia pitatu dula uste dut. Txartela, txartela. Txartela Rayoko jokalariari. Penaltia da, Txartela atera dio Rayoko jokalariari eta bai, bai, hor ikusi dugu, baloia zapaldu beste aldera eraman eta atzelariak kontaktu dagoela. Orain jendea txalok hasi da. Orain arte ere jendeak penaltia pentsatzen zuen eta falta baloia Realenentzat Rayoko jokalariari. Ea jokaldia berriro ikusten dugun, ikusi dugu errepikatuta baina ikusten dugu. Penaltia da. Eratzeko penaltia. Eta ze zurrumurrua Gal estadioan jendea nola dagoen penaltia oso gertu ikusi duelako. Bai, bai, pelotero hitza aipatzen ari ginen eta begira zer egin duten, Jokaldi horretan. Ondo, jokaldi ona da, Ba, bai, horregatik. Eta gero, ba, bai, atera den jokalariak jokaldi ona egiten du. Zabaltz izan da. Zabaltz, bai, eta hor kanka saltzen da atzelariena. Ba, bai. Eta hor tartean trabatzen du. 3-2. 89. Minutua. Oraintxe bertan bete da Rayo erasoan. Ezker aldetik orain Mariano Madriden taldea. Erdirak eta hortxe dena ondo. Atezainak hartu du baloia eta jendeak armaietan arnaz hartu du. Begira, Baloia zapaldu, eraman, or, eta eskuin hanka trabatu egin du. Penaltia da. Bai. Penaltia argia. Ba, txartela ikusi du Rayoko aurrelariak. Pentsatu nola aldatzen zen partida. Penaltia da. Azkoitirentzako txartela zen. Bigarrena txartela. Bai, bai, gauza asko. Bere ala beteko da 90. Beste 4 minutu gehiago jokatuko dira. Lau. Lauko karteltxoa atera dute, beraz, 94. Minutuan amaituko da partida. Horixe da, geratze zaiona, 4 minutu. Eta orain, Zulaikak, Iriondo eta Silas deitu ditu biak. Bat, zelaian sartzeko pentsatzen dut, bestea etxeritzeko izango da, noski. Azken aldaketa luzapenean egingo du, denbora galtzeko Azpeitiko entrenatzaileak. Segin. Jendeak oraindik sustoa dauka gorputzean, Bai. Pentsa, oraindik epaiak egin duen keinuarekin penaltia adierazi duela ematen zuen gero ara joan da eta txartela atera duenean orduan hasi da jendea txalok armaietan. Orduntxe ikusi duelako zer adierazi duen epaiak. Penaltia pitatzekotan zen penaltia eta gero bere ondoan zegoen Azkoiti eta ez dio zertxo ere zan, bestearen bila dihoa eta esaten, oi ba, honek ez du penaltia pitatu. beste zerbaiti bila dihoa. Bai, bai. Eta...
Bueno, hobeto, azkenean azkenean kexu izaten gera gauza bat eta aurka pasatzen denean, da bueno, holakoak ere ba futbolaren barruan daude, zein dut egiten duela eta Real Unioni ondo etorriko zaiola, eh. Azken aldaketa Mikel Alonso utziko du zela, utziko du zelaia, hiri ondo gaztea. 20 urte hiri ondok badoa Mikel Alonso. Gola sartu du gaurkoan Alonsok. Bat eta batekoa sartu du lehen zatian. Partida berdintzeko gola. Minutu terdi joan da, bi terdi geratzen dira. Etxekoa maitu da bitartean, utxe eta bi, garaipena Simeoren taldeak. Raiok hartu du baloia. Mila, berriro mila, egalera eraman dugu baloia, Roblesekin jokatuz, berriro Luis Mila, Luis Mila kerdiratu baloiaren sartuz, Real Unionek urrundu du, ea orain ateratzen duten, hor, luze joan zaio, ondo, baloiaren jabetzarekin jarraituko du Real Unionek. Mantziak bitartean garaipena, hiru eta bat, Jagosteraren aurka, nahiz da Jagostera hasi den aurretik, markagailuan. Azkoiti, alboko sake aterako du, bi terdi ere joan dira, minutu terdi. Hau horrela amaitzen bada, espero dezagun gertatzea gainera, horrela izatea. Real Union 25 punturekin laugarren jarriko da, 25 punturekin. Eta ez bakarrik laugarren joanan, liderrak lehenengo sailkatuak 27 ditu, beraz, pentsa, eh? Nuntzegoen orain dela gutxi, jetxira postuetan Zulaikaren taldea. Eta egia da, bolada gaurkoarekin horrela amaitze bada, ia bete terdiko bolada dela, eh? Seitik post irabaztea, asko da 15 puntu 18tik. Baina oso goian, eh? Jarriko da. Bai, horra arazoak hasieran arazo batzuk izan zuten, baina poliki-poliki horgora, eh? Ni uste talde asko egin dutela holako betik hasi eta gorako bideo hori, ez? Leioa bera ere 24 puntukin dago. Momentu honetan eta bizkat jetxira postuetatik abiatu zen, egia da. Bai, eta poliki poliki gora egin dute, sestao da orgoian egon ziren, da bizkat poliki poliki bera etorri dira eta Barakaldok ere partidua galtzen da ibili zen, bizkat bera egin zuen orain kasu honetan. Ba, Hueska partidua gutxiago gaina lider dago, Atletikek ere horreontzan etxean berdintu zuenean kanpoan ez zuen irabazten, eta berriro ere gora pausotxo bat egin du, eta bueno, gora bera asko dago, ez nik uste noren ja bastakit multzo bat egongo zela, 10-eko multzo bat, eta barra, nik uste, ez nuen uste 14-ko, 15-eko multzo bat egongo zenik horre playoffeko posto hietan, ez. Eta bukatu da partida, denbora bete aurretik jodu txistua, zorionez, iru eta bila.